eguerdion guztiei eta ongi etorriak Durangoko azokako gogoetaren plaza honetara. Horten ere, Gerediaga elkartetik postua egin dute ez, azokaz gain, hemen horrelako gune bat sortzeko, gogoetarako, solasteko, hitz egiteko, gure euskal kulturaz, gaur egungo egoeraz eta baitere aurrera begira badiran erronken inguruan, eta gaur bi gonbidatu ditugu hemen, Katixa Agirren, Herede Ezkerraldian, eta Jon Garaño, Eskuinaldian, eta beraiek izango dira gogoetaren plaza honetan, martxan jarriko dutenak, zuezarete lehenengoak, zuei tokatu zaizue aurtengo edizio hau estrenatzea. Ez dute aurkezpen handirik beharre, baina eginen dut noski, zuek zerbait ere gehitu nahi baduzue, zuen biografia txiki, hemen osatu duten biografia txiki honeti ausardi zerran. Jon Garaño zinegilea da, Moriarty ekoiztetxea sortu zuen bertzelau lagunekin edo kiderekin batera, eta bertatik jaio dira bertzeak bertze, 80 egunean, Loreak eta Ondia filmak. Azken dia Donostiako zinemaldiko saio ofizialean izan dira lehian, Loreak ere Goya saria jasotzeko izendatua izan zen, Handia filmak Donostiako zinemaldian epaimaiaren sari berezia ere jaso du, eta, aipatu ditugu egin dituzten film luze batzuk, baina etxera joan bezain agudo, hau bukatu bezain agudo, Moriartyko webgunean sartzen bazarete, ikusiko dituzue bertze lan haunitz interesgarri eta ederrakin dituztela. Zerbait gehitu nahi duzu? Ez, oso ondo, nik uste nahiko. Eta Katixa Agirre, bera daia idazlea, Gasteiztarra, ikus-entzunezko komunikazioan doktore, Lolitaren mitoari buruzko tesia egin zuen, ez dakit behar bada aukera izango du horretaz ere pixkate hitz egiteko, gaur egun irakaslea da, eta, Katixa Agirre, maiz irakurri ditugu bere iritziak, irakurria izan dugu ere bere blogean, eta noski, irakurri ditugu ere bere liburuak, aurreta gazte literaturako hainbat lan egin ditu, baita helduentzako literatura ere, eta azkena atertu arte itxaron, berriki itzuli dute gaztelerara. Zuk zerbait gehitu nahi duzu, biografia honi? Hola, ondo dago. Egunon bioi. Egunon. Ez zuen gaia jartzen, baina jakin ezazuen aurreratzen zuen pixkat sormen prozesua zarituko gara, bakoitzaren lan mundua nolakoa den ere jakinen dugu, badiren aurre iritzi batzuk ere hoien inguran ere solastuko dugu. Lehenengo, beraien bien arteko gonbertsio izango da, eta azken ordu erdian zuekera aukera izango duzu nahi duenak galdera egiteko, aprobetxatu. Eta, nik zuei ere galderak luzatuko dizkizue, baina elkar zerbait galdetu nahi baduzue, ongi etorriak zuen galderak. Oraintxe Katixa aipatu dugu, atertu arte itxaron, zure liburua gaztelera ere itzuli dutela, baina dela gutxi ere txiokatu zenun Turkiara ere eskubideak saldu egin dela, eta Turkiarrez ere irakurri ahalko dela zure liburua laizter. Bai, ala da. Edo zer esan aurretik, eskerrik asko, egunon, eta mila esker gonbidapenagatik antolakuntzari. Oso pozik nago hemen egoteaz, esan nahi nuen. Gainera, Jon Garañorekin izango zela jakin nuenean, superfan naiz. Hori gauza hauek ere esan behar dira. Ze oso gauza polita da norbait horrela mirestea, bere lanagatik, eta esan nahi nuen ezer baino lehen, bera urduritzeko pixka bat bebai. Bai, urduri nagoela bat. Baina berdin, nire pozik nago hemen egoteaz, eta zurekin egoteaz, eta eskerrik asko gomitagatik, eta bueno. Oso ondo. Eta nire liburuari buruz hitz egitearren. Bai, lehen esan dugu, komentatu dugu, gauza kuriosoa gertatzen direla, eta batean salto ematen duela, hemen sortutako gauza batek eta euskara sortutako gauza batek badaukala batean aukera salto emateko beste kultura batera, eta baina hori oraindik ez da gertatu, ondo bidean gertatuko da, eta gero hitz egin ahalko dugu esperientzia horretaz, baina momentuz pozgarria salto hori eman ahal izatea, eta akaso beste salto batzuk ere emango ditu liburuak, ez da? Oso polita izango litzateke. Eta Jon ere, zuek ere pozik handiarekin, gaur estrenatzen duzu edo gaur egongo da ikusteko aukera justu handia Durangon, ez da? Bai, berez estrenatu, hemen estrenatu zen, Durangon gainera ustet 3 aste egin zitula, eta hori oso ondo dago. Baita ere Eneko Sagardoi hemengo izatak ere lagunduko zuen, gauza bien moduan.
Baina bai oso pozik gaude, adibidez Donostian eta Iruñan ja 7 aste egin ditu karteldegian eta hori guretzako importantea da. Hortaz aparte, jakina zinemaldian bota zutenean eta saria jaso genuenean hori oso polita izan zen, baina guztiaren gainetik nik jarriko nuke jendearen harrera da, ezta? Edo bintzat sentitu dugula feedback oso positiboa pelikularekiko. Egon da baita ere jende asko pelikula gustatu zaiona eta bietako batzuk esan digute, baina orokorrean pozik filmak esan duen harrerarekin eta orain ere Katxixiak esan duen moduan liburua Turkieraz itzuli dela eta Turkiako publikoak ikusi ahal izango gula, baita ere nazioarteko ibilbidea hasi du pelikulak, ja Londresen bota zen eta beste emalekutan, baina adibidez Aitor Arregin erekin zuzendari izan dena, gaur Komon dago Italian, atzo bota zutelako pelikula bertako jaialdian, eta nik uste gauza bekera importantiak direla, ezta? Guk hemen egiten ditugun lan horiek kanpoan ere erakustea. Eta hau, pelikula batentzat oso importantea da, ze azkenean pelikula bat egitea oso garestia da, eta gure publikoa ez da bakarrik euskalduna, ezta? Eta hori oso kontuan daukagu. Gure lehenengo publikoa bai da euskalduna, horregatik egiten ditugu pelikulak euskeraz, eta euskaldun batek hobeto ulertuko du pelikula, nahiz eta azpidatzi eta egon. Baina gero, pentsatzen dugu pelikula horiek ere egin behar dutela bide bat, eta niretzako hori pozgarria da, ezta? Ikustea kanpoan ere pelikula ulertzen dela, ezta? Aipatu duzu, 7 aste zinemaretoetan dela gutxire irakurri genizuen 90.000 ikuslera iritsi dela handia, behar bada hemen daudenak ez dakite normalean, pelikula normal bat zenbat aste ematen ditu zinean zenbat ikusle dituen? Pelikulan arabera. Estremo batera, 8 pelios baskos egon zan, igual, ez dakit 14 aste, ez dakit zenbat egon zan, baina hori excepzio bat, salbuespena da. Baina pelikula arrunt bat egon daiteke gero eta gutxiago, 3 aste, 4 aste asko jota, eta batzuk aste bete egiten dute, eta ja, kanporatzen dira. Azkenean, gero eta zine areto gutxiago daude, eta zine areto gutxiago daudenez, pelikula asko daudenez, horiei leku egin bertzaia, ezta? Eta publikoan orokorrean berdintxua izaten da. Orduan, publiko horrek eskatzen du beste pelikula bat, ezta? Eta orduan, ikustezunean pelikula hor mantentzen dela, azkenean banatzaile batek, zibitzaile batek edo, hor mantentzen baldin badu da, ikusten dula errentagarria dela berentzako, ezta? Eta orduan, hori ona da, esan nahi du jendea juten ari dela, eta, ea aguantatzen duen pixkat gehiago, ezta? Nik nahiko genuke behintzat 8 egitea. Ostegunean jakiten da, gaur zer da? Ostirala? Ostira. Jakin beharko genuke orduan 8. aste egiten ari dan, edo ez? Gero behiratu. Zubiagatik igual. Zubiakin igual horretu da egia, bai. Usted mantentzen dela 8, orduan 8 izan dazeko goia. Erran bezala gaur sormen azaretuko gara solasean, horregatik hemen zinegai gile bat, eta idazle bat elkartu ditugu, beraien lanorduak sortzen pasatzen dituzte, baina pentsatzen dut sormen ibilbidea oso diferentea izango dela. Behin entzun nuen Kataluniako publizista kreatibo bat, azalpenak ematen nola sormena ordaintzea oso zaila den. Berak erraten zuen, nolabait ere doai bat zela, ez? Hemen lepo gainean kutxabeltz bat daukagula, eta inork ez dakiela kutxabeltz horretan zer gertatzen den, eta horregatik pertsona sormentsuak edo publizitate munduan behintzat kreatiboak, beraien lana oso ongi ordaindua dagoela, beresia, berak erraten zuen doai bat zela. Ez dakit zuek sormena nola ikusten duzuen, doai bat ote den, arituz eta arituz garatzen den zerbait den, behar bada bereiztu behar da ere sormena eta sortzea, sormenetik sortzera badago ibilbide bat, batzuntzako motza, bertzenentzako luzea, ez dakit Katixa, sormenaren inguruan. Bai, sormena bada doain bat, baina bada doain bat denok daukaguna, da giza doain bat. Nik uste du denok daukagula impulso hori, nahi hori, azkenean sormena zer da, mundu honetan daukaguna eta ikusten dugunetik harago joatea, ez? Guk badakigu hau baino gehiago badagoela. Ez da ikusten, baina badago, eta arakatzen dugu, ez? Eta egoera bat, eta pertsona bat ezagutzen dugu, eta hasten gara imaginazioarekin harago joaten, ez? Egoera bat noraino luzatu daiteken, noraino moldatu daiteken,
mundu hau nolakoa izan zitekeen, edo nola izango den etorkizunean, hori guztia sormenaren parte da, ez? Imaginazioa da, azkenean gizaki egiten gaituena, eta bereizten gaituena beste espezietatik, eta hori denok dugu, eta oso argi ikusten da umeengan, ez? Ume txikiengan, denok ume txiki guztiek daukate imaginazio hori oso bizia, bere jolasetan ikusten da, eta batzuk, gertatzen da, heldu arora heltzen garenean, batzuek ez dakita ahazten duten, edo impulso hori apaltzen den, edo ez zailain importantea iruditzen, eta beste batzuei bai iruditzen zaigu importantea, edo jarraitzen dugu lantzen, eta jarraitzen dugu bide horretatik, eta heltzen gara igual, beste batzuk heldu nahi ez duten toki horretara, ez? Eta horregatik batzuek pelikulak egite dituzte, eta beste batzuek idazten dugu. Doaina da, bai, baina guztiona. Horregatik nien naiz berezia sentitzen, edo uste dute artista bat ez dela berezia hori izateagatik, baizik eta hori landu duelako. Ezta? Nolabait topatu du bide bat hortik, ikusi du zeo zer egin zezakela eta jarraitu du lanean. Lana ere noski badago, batez ere gero lana da. Denok baldin badukagu doain hori, banatzen gaituena da, nork jarraitzen duen lanketa hori eta nork ez. Orduan nik horrela ikusten dut. Lan bat, doain baten gainean, deno daukagun doain baten gainean. Bai, niri ere iruditzen zait doai badala, eta egia da baita ere, oso ados esan dezun guztiarekin, da denok daukagun doai hori, azkenean batzuk erabiltzen dute era batean eta bestatzuk bestean. Ez da, netzako sortzailea edo sormena erabiltzen du, idazle batek, zinegile batek, margolari batek, baina baita ere, matematika irakatsi behar duen irakasle batek ikastola batean bere klasea erakargarria egiteko netzako hori sortzailea izango da, ezta? Edo zer esan izgez, CAF moduko enpresa batean trenak egiten dabilen ingeniari bat, ordune, hor badago sormenak ditu oso nolabait ate desberdinak, ezta? Edo leio desberdinak. Niretzako sormena azkenean askotan identifikatzen da sormena ideia batekin eta ideia hori izatea zerbait berria, ezta? Ordura arte gertatu ez den zerbait plazaratzerekin edo. Eta nik uste hori badela, baina hori baino gehiago dela, ezta? Baita ere da batzutan ideia bat egon daiteke eta ideia horri ja zarra den ideia bati buelta batzuk ematea hori irenetzako sormena da, ezta? Eta askotan adibidez pelikula bat egiteko, pentsatzen dut liburu bat egiteko berdina izango dela, behar dira lehenengo hietako ideia batzuk, hau da, berriak izan daitezken ideia batzuk, baina ideia txiki asko bestelakoak, ezta? Azkenean dela, ja berez ikusi ditugun gauzoek beste era batean aurkezteko modu bat, ezta? Eta azkenean, niretzako iaia zailagoa eta garrantzitsua bada, azkenean, ideia guzti horiei koherentzia bat ematea eta lotura bat ematea, ideia bat izatea baino, ezta? Eta iruditzen zait, zentzu askotan eta kreatibo publizitariek asko egiten dute hori, azkenean beraiena bai delako zerbait motza eta saldu beharrekoa eta impactantea, baina bizitzako beste esparru guztietan gehiago da beste hori, ezta? Zailagoa da beste hori. Eta nik horri behar bada balio gehiago ematen diot. Ideia txiki guzti horiei lotura emateari eta ideia handi horrekin nolabait ezkontzari edo. Bai, azkenean nik uste dut denok ditugula ideia berdintsuak. Nik uste dut giza burmuina bat dela. Eta hori, nahiko frogatuta dago, gainera, baditugula denok egitura batzuk oso antzekoak, eta horregatik kultura desberdinetan errepikatzen dira mitoak oso antzekoak, naiz eta kontaktuan ez diren egon, eta orduan, eta askotan pelikuletan ere ikusten da, batean Hollywooden bi pelikula berdinak ateratzen dira momentu berean, ez? Eta holako kointzidentziak egon dira beti historian. Momentu berean, momentu historiko baten produktuak ateratzen da persona desberdinetatik, ez? Orduan, nik nioke hainbesteko garrantzia emango hori, ideia original, zuk bakarrik izango duzuna, baizik eta nola gauzatuko duzun, ezta? Eta nola jarriko diozun zuk zure sigilu pertsonala, ez? Horregatik, oso interesgarria iruditzen zait nola egiten duten lan nahiek, zinea beti da talde lana, baina beraien kasuan gainera are gehiago, ezta? Behar da hori esplikatu beharko nuke, nik lan egiten dut Moriartyn, eta Moriarty da talde bat, zinegile talde bat gara, eta orduan bete esaten dugu, gure lanak direla talde lanak. Pelikula bat egitea beti da talde lana, baina baitere hor ardatzean dago hasierako ideia hori, eta bukeraraino ematen dunak talde batek garatzen du, ezta? Eta Moriartyn gara, zinegile multzo bat, zine eskolan elkar ezagutu genuna, orain dela urte batzuk, ja, 16 urte. Beti pentsatzen dugu gazteak gerela, baina ez gara gazteak, ja 16 urte pasa dira.
Eta bueno, hor batek ideia bat botatzen du, eta beti ditugu estres probak edo, ezta? Eta bestei gustatu bazaie ideia edo, ideia horrek aurrera egiten du. Eta nik uste gure sorte handienetako bada hori, ezta? Lan taldean lan egin dezakegula, eta azkenean baita ere, ja iritsi da momentu bat gure artean ez dagoela beldurrik egia esateko, eta orduan ideia bat ez baldin bada ona, hain naiz ideia handi hortaz, gero jatortzen dialako besteak. Hor ez du filtroa pasako, eta horrek batzutan morra emango dizu, baina nik uste gero bukaeran onerako izango dela. Eta hori da, gidoi bat idazterako orduan, baina baita ere montatzen zaudenean. Azkenean erabaki pila bat hartzen dira pelikulatik orduan, konstanteki zaude gauzak erabakitzen, batzutan gauza importanteak, eta beste batzutan ez hain importanteak, baina danak baldintzatzen dute pelikula bat. Eta orduan, gauza guztietan, gehientsunetan behintzat, taldean egiten dugu lan. Uste dut, ez dakit ongi ulertu dutan, estres frogak. Bueno, estres froga egiten zaio. Aztenean da, nik ideia bat botatzen dut, eta orduan nik zuri esate dizut. Baina pentsatu zu ideia hau baldin badakazu hau gertatzen dela? Eta hemen mugatzen dela, ez du honek ez dakala bilakerarik. Da ideia hori presionatzea, ez? Eta orduan ez dezu, bueno, baina pentsatu, igual hemendikan ematen badugu, igual interesgarri izan daitekela, baina hortikan ematen badugu, hemen beste oztopoa dakazu. Eta nola ingo jozu aurre oztoporri. Eta batzutan ez dakizu oztoporri buelta ematen, ez da? Etxea gain hori saltatzeko, oztopo hori saltatzeko. Orduan ez dezu, pues igual niretzat ona zirudien ideia hori, ez da inona, ez da? Horrelako gauza. Batzutan berehala etortzen zaizu, norbaitek ideia bali maduka, eta izatezu, ona da, eta ikustezu, baso osoa, ez da? Izatezu, honek kriston aukera ditu leku guztitatik. Baina beste batzutan, ez da hain argia, ez da? Eta, bueno, hor garatu behar da, gehiago ideia bat. Taldean lan egitea ziur, aipatu duzu, oso aberatsa dela, baina desgaste bat ere ekarriko du, harremanak, egoak, hori dena nola koordinatzen da, Jon? Desgaste da izugarria, gauzak moduan, oso nekagarria da, asko diskutitu behar dezu, eta momentu oro zaude, gauzak esplikatu behar hortan, eta gauzak defenditu behar hortan, ez da? Eta asko haserretzen gara, gure artean, gero berez lagunak egiten gara, baina hor prozesu batzutan benetan asko haserretzen gara, pentsatuz ja ez detela inoiz gehiago pertsonanekin lan egingo eta hitz egingo, punto horteraino. Baina gero, batzutan konturatzen zea, ideia hori, beak botatako ideia hori, zure ideiaren gainean botatako ideia hori, behar bada, ideia horrek zentzua duela, eta arrazia duela, eta orduan hori etxera ematen duzu, eta orduan, egia esan, sortzaile batek beti daka bakarrizketa bat. Beti zaude pentsatzen nola hobetu dezaketen zerbait, nondik eraman dezaketen zerbait, baina gure kasuan edez, dakago hori gehituta. Azkenean beste batzuk ere egiten dute guregatik lan hori, ezta? Eta batzutan ere alperrak izan gaitezke. Botatzen dugu ideia bat, pentsatuz, ea pasatzen duen proba, ezta? Eta orduan beste horiek, bere lekuan jarriko dute ideia bat, ezta? Hor, gauza oso kurioso gertatzen dira, eta hau askotan kontatu izan dut, baina, rodaje batean, normalan bi zuzendari egoten gara, ezta, elkarrekin, eta zuk ideia bat defenditzen duzu muturreraino. Zurekin zuzendari dan horrek beste ideia bat muturreraino. Eta azkenean, normalean, ados jartzen gara eta erakitzen dugu, hau ingo dugu. Baina batzutan ez, eta orduan ez dugu, bi eratan ingo dugu. Eta bi eratan iten dugu, eta orduan gero, edizio gelara ematen dugunean ideia hori, grabatutako gauza hori, nik defenditzen dut, berak defenditzen zuna, eta berak defenditzen zun, nik defenditzen zun. Nuna, orduan hori batzutan ondo dago, ezta? Konturatzeko baitere, ideiak jaio daitezkela non baitetik, baina gero baitere garapen bat izan dezakete, eta zuretzako behar bada hobeagoa, ezta? Errandugu aurreritzien inguruan pixkatitze egingo dugula, Katixa, ez dakit, nik zu imaginatzen zaitut, edo idazleak imaginatzen ditut, bakarrik, etxean, pertsiana jetxita, isiltasunakin, ordenadore parean, ez dakit, nola den zuen... Horrela. Horrela da. Bai. Uste dut kamera bat jarri dazula etxean, eta topatu nauzu hor. Egin handi batean horrela da. Bai. Esan dugu, zinean talde lana beharrezkoa dela, ez dago beste modurik, igual egon daiteke, baina oso arraro izango litzateke, eta idazteko ez da behar. Naiz eta agian lagungarria izango litzateken talde lana. Askotan pentsatu dut zergatik ez dugun berdin lan egiten, ezta? Berak esan duen bezala,
ideia duzun momentu horretatik, talde bat eduki, inguruan, beraiekin kontrastatzeko ideia horiek. Hori ez da egiten. Nik uste dut oso posible dela, egingarria dela, baina ez da egiten. Nik behintzat ez dut egin, eta nik idazle asko ezagutzen ditut, eta inork ez dit eskatu, haizu, bilduko gara da hitz egingo dugu ideia honi buruz, ez beti itxaroten da, produktu ja amaituta eduki arte. Igual ez publikatu arte, publikatu aurretik bai egoten dela ronda bat, bidaltzen diezula lagunei, haizu irakurri eta esan zer pentsatzen duzun, ez? Baina, karo, ja hor, ja eginda dago lana. Nola esango diozu norbaiti kriston lan egin duenean, igual 2 urte egon da horretan lanean, esango diozu, hau ez publikatu, ez duzu inoiz egingo hori. Saiatuko zara beste modu batean esaten, edo bestelako bideak topatzen, nola hobetu daitekeen. Baina agian lagungarria izango litzateke aurretik, prozesua martxan jartzen ari denean, estres test hori pasatzea. Nik uste dut ideia oso interesgarria dela, baina egiteko zaila, lehen aipatu duzun, egoen kontu horiengatik. Eta baita ere, idazletzaren artean edo inguruan dagoen aurreiritzi horregatik. Dela, izan behar duela lan pertsonala, idazlea bere baitan bilduta, bere mamu pertsonalekin, eta hori ez da zertan horrela izan behar, naiz eta askotan baden. Orduan, bai. Bai, guk horrekin, autoretzaren kontu horrekin, idazletan, karo oso garbia da, normalean liburu bat pertsonatik idazten dulako, naiz eta bauden kasuak ez da, baina normalena da batek ez da. Eta guk hor, guri arduratzen gintun gauza bat zan hori, ez da autoretzaren kontua. Batipat, orain ja ez gaude hain arduratuta horrekin, baina azten ari ginean edo, nahi dugun zinea egiten degula edo, autore sello bat izan marko nuke ez da. Talde bezala, azkenean oso desberdina gera, eta egingo dugun pelikula, azkenean, nik beti definatzeten zerbait da, zure zerbait da la pelikula, zuretik atatzen da, eta zu zaude la pelikula, hortan nola izateko, ez da? Eta hori da autoretza, azkenean zentzu batean baita ere, ez da? Eta orduan horrek, urduri jartzen gintuen, edo behintzat preokupazio txiki bat sortarazten gintuen, ez da? Ez genuela autoretzarik edo izango, talde lan egiten guenolako. Eta gero konturatzen zera, demorarekin, taldeak lortula, talde moduen autoretza zigilo moduko bat, edo nik behintzat identifikatu ditzaket orain bai nire gure pelikulak. Usted famili bere txukuak direla asko, eta preokupazio hori gabe lortzen den zerbait da, ez da? Horri garrantzeren gabe, konturatzen zera azkenean, lortu daitekela baitera autoretza beste bide batetik. Ez da gizien puntura nio importantea da, baina batzutan autoreak ere, sortzaileak gauzei importantzia ematen diegu, pentsatuz edo gehiegi, nik uste batzutan gehiegi. Baina baita ere da, merkatuak eskatzen dizun zerbait da, ez da? Azkenean nahi dutelako, zu ze eskaini dezakezu. Eskaini dezakezu ikuspuntu bat, ez da? Eta ikuspuntu bat eskaintzen desun enean, eukiko zu publiko bat. Bai, eta zurekin identifikatu, jendeak identifikatzea zurekin hori. Zure idazkera motatekin. Idazleekin gertatzen da. Azkenean jendeak nahi du idazle bat, gustatzen zaiolako idazle horrek idazten duen modu hori edo estilo hori, eta batzuk oso identifikarriak dira, ez da? Segituko nahiko nuke pixkat, Katixa, idazketa prozesuan. Berak aipatu du, ez? Taldean egiten dutela lan, idea badaukatela, mai gainean jartzen dutela, eta frogan jarri, estres froga horiekin. Zuk, pentsatzen dut idazle bakoitzak bere estilo daukala, baina Katixak nola idazten du? Ideia bat, gertaera bat garatu, hortik gero behar bada pertsonaiak sortzen dira, edo bukaera argi, hasiera argi? Idaztea, lehen esan dut egiten dudala ordenagailu aurrean pertsona jaitsita edo ez, egun. Baina hori da nolabait izebergaren punta. Beste guztia, ez da egiten ordenagailu aurrean. Egiten da zure eguneroko bizitzan. Beste gauza ikusten dizutenean, noski, askotan bestelako entretenimenduak ditugu eta ezin da idatzi, ez? Baina nik askotan esaten dut, nik idazten dut karrituari bultzaka noanean, bitartean ez, edo supermerkatuko hilaran nagoela, edo autobusean, edo inkluso batzutan klasea ematen ari naiz eta burua joaten zait, eta benetan nire liburu horretan edo eskuartean dudan ideia horretan pentsatzen ari naiz, ez? Orduan da, iaia bizitzeko modu bat, ez? Beti dago. Batez ere proiektu batean sartuta zaudenean, orain nagoen bezala, novela bat amaitzen ari naizenean, iaia bizizara hor barruan, ez? Eta idaztera oso gutxi jartzen naiz, oso denbora gutxi daukat benetan bakarrik egoteko etxean isiltasunarekin, apenas ez daukat horretarako denborarik, baina badauka denbora, supermerkatuan nagoenean horri bueltak emateko. Hori da niretzat idazketaren
abantaietako bat. Edozein tokitan egin daitekela. Eta edozein modutan, eta batzutan inkluso inguruan kaos izugarria dago, baina baita ere babesleku bada zuretzako, esatea ez nik daukat nire ideia hau, sartuko naiz hemen barruan, jarraituko dut hemen bueltaka, eta gero idaztera ja jartzen zarenean, ja denbora daukasunean, orduan da, kriston arindua bezala hartzen duzu, horre da, eskape bat, ez? Orduan, idazketa momentua da, iesaldi hori, barruan borbor izan duzun horri ematen diozula irteera. Orduan, bueno, horregatik adibidez, zineman graziosoa iruditzen zaite, idazle bat errepresentatu nahi denean, atera nahi denean, oso zaila da, idazlearen lana errepresentatzea. Eta askotan, beti klitxea da, ez dakitea ados egongo zaren Jon, baina klitxea da idazlea pantalla aurrean, txuri dago pantalla, ez dakiz zer idatzi, eta azten da tekla bati sakatzen, ez da? Hori askotan ikusten da pelikuletan. Hori ez da egiten. Hori nik ez dut inor ezagutzen azten dena botoiari ematen ora tonto bat dezala, ez? Basoaz beste non baitera, eta azten zara paseoan, eta esan nahi dut barruan gertatzen den gauza bat dela, eta ezin dela irudietan ondo erakutsi zelakoa den benetan prozesua. Barne prozesua delako, buruan gertatzen delako, kanpoan bestelako gauzak egiten ari zarenean. Kanpotik disimulatzen erreza dena, ez? Elkarriz, nik hor zerbait gitzearen askotan komentatzen entzun dut, ezta? Sortzaile askori edo, idei bat dakatela supermerkatuan eta izepen ez detelako idatzi edo eta gauza hauek, ezta? Eta nik ere berdin pentsatzen hon, baina gero konturatzen zea, ez dela zertan beharrik, ze benetan ideia bat ona balima da, etorreko zaizu, momentu jakin batean. Behar bada ez arratsalde hortan edo urrengo unean, urrengo astean, baina 2 urte beranduago edo hor, nunbait sartzen da, nunbait gelditzen da, eta zerbaiterako balio izango dizu, ezta? Eta hori, kuriosoa da baitere, ezta? Nola azkenean hor badakagun disko gogor moduko bat, eta hor behar dezunean batzutan ateratzen dian ideia horiek, ezta? Beste atzutan ez dira ateratzen, eta orduan, hausuk esan dezen moduan, tekla zinegileak irudikatzen dugun moduan, hola, ez da tekla bat eman etxen, baina ez, normalean etortzen dira. Niretzako, esan duzun, estres proba hori niretzako da denbora bera. Ideia bat izan dezaket, egun batean, igual ahaztu, eta handik 2 astetara berriro dator, eta handik 2 hilabetetara berriro dator, beste ja handituta, ja garatuago. Eta orduan hor esaten dut, igual, nik ideia asko ditut egunean zehar, eta gehienak oso txarrak dira ez dut ezaztarako balio. Baina ideia bat baldin badator behin eta berriz, eta geroz eta garatuago, eta geroz eta arreta gehiago eskatzen badizu, ia hartzen dizu hemendik, ez? Orduan esaten duzu, eseriko naiz, eta pentsatuko dut benetan ideia honek noraino eraman ahal nauen, ez da? Orduan, denbora ere ustea, eta ez apuntatzea dena, pentsatzea burura etortzen den guztia ona dela eta merezi duela apuntatuta geratzea, ez da horrela. Baina, ideiak dituzunean beti pentsatzen duzu, momentatean ideiak ona dira. Momentu horretan bai, horregatik itxaron behar da. Eta batez ere gauez, hori da oso insomniarena oso arriskutsua da. Ze gauetan dena iruditzen zaizu. Maravillosoa. Nigo goratzen dut, 15 urte nituenean, eta ezin nuen lorik hartuta. Zelako ideia ona gaur, horrengo egunean hasten nintzen idazten, eta zelako zaputzaldiak hartzen dituen. Batipat gauez eta esnatzen zanean baita ere. Komunizazioaz eta ideia bat horrenak ernatzerakoan, ez da hori nik uste, ze hona bilargo bat, eta ez zainez gogoratzen, eta bai, hori gaztatzen da. Elkarrizketa hau, gonbertsio hau prestatzen ari nintzela, zuen bi munduak parekatzen, saiatu nahi, ze gauzak zeuden igualak, zeintzu ziren konexioak, eta hartu naiz, zuen bi ofiziotan badela personaje bat, aurreritzia ari garela, nik uste, beti pentsatzen dugula gizon edo emakume ilun, gaizto, eta malaletxe edun bat dela zure kasuan produktorea, eta zuen kasuan editorea. Eta nik pena dut beraiengatik, eta uste dut behar bada beraien lana ez dela, ez dakiten baloratu hitza, baino argi pixkat ez dakit jartzen aldugun produktore eta ekoizle eta editoren paperean. Ze puntu arte laguntzen duten zuen sorkuntza eta ze puntu arte egalak mozten dizkizueten? Nik uste lagundu asko laguntzen dutela eta azkenean produktorak ere sortzaileak dira. Eta ez bakarrik dirua lortzen, ez da? Handia bezalako pelikula bat lortu egin ahal izan da, hein handi batean produktoreek gai izan direlako diru hori lortzen, ez da? Bereek lortu dute diru hori eta horri esker egin ahal izan dugu, ez da? Eta orduan, hori, nik uste baita ere badaukala
sormen puntu bat, ezta? Hori lortzea, ez da erresa, ezin du edonorkin, eta edonork egin ezin duen zerbait, ja eskatzen du sormena, niretzat. Lortu daitezke gauzak era batean edo beste batean, baina asko lortzeko zerbait berezia emarko dezu. Osea, gauzak dire moduan, ezta? Baina gero, produktore batzek ere erabaki asko hartzen ditu pelikula batean, pelikulari baldintzatuko dutenak. Produktore horrek lortzen baldin badu, leku jakin bat filmatzeko, egin ahal izango da sekuentzia hori zuk buruan zenun bezala, baina behar bada ez du hori lortuko, baina eskeniko izu beste zerbait, ezta? Eta behar bada beste zerbait hori hobeagoa izan daiteke zuk gurean zenuna baino, ezta? Ejemplu bat jartzearen. Eta orduan, horrek emango dio zerbait, ezta? Ejemplu bat jartzearen, eta, igual pixkatarra hori da, baina guk 80 egunean gure lehenengo pelikula egin nahi genuenean, hori nahi genuen elebiduna egin. Gazteleraz eta euskeraz. Biak naztuta eta pixkat errealitatean gertatzen diren gauza horiek islatzeko, ezta? Baina, produkzio kontuengatik behartu gintuzten egitera edo euskeraz edo gazteleraz. Eta euskeraz egitea erabaki izan. Baina, produktorek behartuta hizkuntza bat aukeratzen. Guk erabaki genuen, sinesgarriagoa zela euskeraz egitea, diru gehiago zeon gainera euskeraz egiteko, eta orduan erabaki izan euskeraz egitea. Eta nik usteet euskeraz osoki egin izanak eman ziola pelikulari beste zerbait, beste gauzatzen artean, gidoi aldatu behar izan genulako. Ordura arte zen, Argentinatik zetorren irakasle bat, Donostian irakasle zen, piano irakasle bat zen emakumea, ez da, San Maite. Eta, baten esaten dugu, biak euskaldunak dira, euskaraz izan behar dute, eta momentu batean, bururatzen zaigu, txikitan ezagutzen zirela. Eta horri esker pelikulak funtzionatzen du nire ustez. Horri ustez ulertzen da, gero, beranduago ialduak direnean, edo, ialduak, maite mindu daitezkela, ez da? Txikitan bat zuten zerra berezia, eta oroitzapen asko etortzen zaizki burura, eta azkenean haidia berbizitzen txikitako momentu hori, ez da? Orduan, hori, azkenean, produktorek eragindako zerbait da, ez da? Eta nik kenduko nuke etiketa hori, baina zuzendarek ere badakago batzutan etiketa hori, Buin asko ateratzen dugula, aktorekin, aktorekin igual. Aktorekin. Editoren kasuan, nik uste dut behintzat euskal merkatuan desberdina da, edo ez dago, nik dakidala ez dago mamu ospe hori, ez dakitzuk ala ikusten duzu, baina nik ez dagoen ez ere diru asko jokoan, zinean egon daiteke moduan, editoreak nahiko alde horretatik ez dutela asko presionatzen. Adibidez, liburu bat atzeratuta baldin badator, ala dator, eta nik ez dut ezagutzen inorola asko presionatu dutenik liburu ateratzeko ni behintzat ez. Igual gehiago saltzen duen baten bat presionatuko zuten, baina ez dut uste. Alde horretatik nahiko lasai bizi gara editoren eskuartzearekin. Eta editore daukaten gauza importante bat, edo nire kasuan behintzat oso importantea izan zen nola deskuritzen duten jende berria. Ez hori da editorek egite duten gauza bat, egin handi batean, nire kasuan ala izan zen, elkarreko editoreak nolabait nire idazkiak ikusi zituen, eta horri esker, berak apostu egin zuen, eta zen zuen aterako dugu zure liburua, ez? Eta horretarako izan behar duzu, ausardi puntu bat, editore moduan, pertsona berri bat, 23 urte dituena, ez dakizu zelan aterako den oso ondo, baina ere egiten duzu apostua, eta, meritu hori ere badauka, eta hori ere bada sortzailea izatea, edo ikusten jakitea hor zerbait egon daitekela, ez? Eta, alde horretatik, nire aldetik bakarrik eskerrona daukat, ez daukat zertxarrik esateko benetan. Horreritzi guztiak enduak, produktore eta... Ez, gero badaude tirabira asko, baita ere produktorekin, eta askotan badaude aserreiek, eta nahi ez da dana hain ona, eta, badaude hor gauza izkutu batzuk. Baina maieran dena ondo ateratzen bada, gauza eta zaztuten gara, ez da? Guk kanpotik begiratzen zaituzte guztagizuei berdina pasako zaizuen, eta erraten dugu, Katixa eta Jon, ze suertia. Egiten dute nahi dutena, txikitan nahi zuten hori lortu egin dute. Gainera gustatzen zaigu egiten dutena. Eta, orain, ariketa bat jarriko dizuet, bertxotan egiten den bezala, ofizio bat, eta imaginatu hau terapia grupal bat dela,
eta psikologoan zaudetela, eta kontatuko edo aitortuko dizkizu, elkarra aitortuko dizkizue zuen miseriak, laneko angustiak. Hasi, Candice. Bai, banaka igual, horrela bertxotan bezala, ez? Beldurrak, dena pentsatzen dut ez dela inpolita, ez? Polita da, baina zerbait izango du. Bai, noski. Sortzea gauza polita da, bai, eta kanpotik ikusten den hori egia da, eta baina, miseria asko daude. Orduan, hasiko naiz, Lehenengo miseria. multzoka edo. Lehenengo miseria izan daiteke barnekoa, nolabait, zure, aipatu dituzu angustiak, eta nolabaiteko, ez dakit, zergatik sentitzen zaren gaizki batzutan hau egiten, gaizki ere sentitzen zara, ez? Bakarrik izango balitz ondo sentitzea dena, ziurrenik ez zinateke helduko inora. Zan edute, badago klitxe hori ere bai, edo horreritze hori sufrimendua ere badagoela sormenean, eta egia da. Badago sufrimendua, zuk egin nahi duzu gauza bat, eta ez zara heltzen. Ez zara inoiz heltzen. Liburu bat idazten, beti daukazu liburu ideial bat, baina ez zara helduko. Eta ala ere jarraitu behar duzu. Eta ala ere saiatu behar zara. Jakinda ez zarela helduko. Hasieran uste duzu igual hasten zarenean idazten, uste duzu iritsiko zarela, berehala konturatzen zara ez zarela inoiz helduko. Orduan beti dago frustrazio hori, ez? Eta esaten duzu, jendeak nabarituko du, nik nuela hau egin nahi, baizik eta hori agian ez, aber kolatzen duen, ez? Orduan, egia da badagoela sufrimendu hori. Noski, besteak konpensatzen du, bestela nik enuke egingo, niretzat hau ez da lanbidea, nik beste modu batean ateratzen dut bizi modua, ez da? Orduan, egiten badut da, barneko konpromisu fuerte batengatik. Eta nolabait, konpensatzen dit, sufrimendu hori azkenean apaltzen da, edo ahaztu egiten da, eta idazteko irrikak gain hartzen du eta hori gaientzen da, ez? Baina egon badago, sufrimendu hori ikusten duzula ez zarela heltzen, ez zarela zuk uste duzu, edo zuk nahiko zenuken bezain ona, ez? Baina, beti dago esperantza, hurrengo liburua hobeto egingo dut. Nik beti pentsatzen dut, uste dut oraindik nagoela momentu batean oraindik gorantz egin dezakedala. Hori da nire sentipena, ere bat, oinarrizkorik gabekoa, bakarrik da nik hala pentsatu nahi dudala, eta espero dudala ala izatea. Wishful thinking esaten dena inglesez, hori besterik ez. Eta, hori da lehenengo miseria, intimoa, esan dezakegu. Zugotan nahi duzu beste bat edo, jo. Hori bai, nik hori sentitzen dut, eta gainenetzako hori da miseria handinetako bat, ezta? Jendeak irudikatzen du beti, bizitza errez moduan, ezta? Ikusten zaituztenean medioetan, izaten daia, pelikula aurkezten zaudenean, edo sari bat jasotzen desunean, erroleko gauza politekin, ezta, komeia artean, baino, ia esan, bidea niri oso gorra egiten zait, eta nik asko sufritzen dut prozesuan, eta beti izan dut. Gidoian pixka bat, gero rodajean asko, eta gero edizio normalean ez eta hor, ez dakit beti dakat sentsazioa hobetu aitekela zerbait, baina baita ere sufritzen da, ezta? Eta orduan, fase desberdinetan, era desberdinean sufritzen da, baina asko sufritzen da, ezta? Eta nik uste, batetikan tensio bat, presio bat, azkenean asko dago jokoan, zuk pelikula bat iten duzu, baina ez dakizu urrengoa egin ahal izango duzun. Hori da gure miseria handinetako bat, ezta? Azkenean, zure azken pelikulak bermatuko dula zure urrengo pelikula, hau da zure lanbidea. Gure kasuan, ontaz bizi gara, orduan asko kondizionatzen du horrek, ezta? Eta orduan beti gaude pixkat, ari batean bezala, soka batean bezala. Eta hor, suerte handia izan dugu, eta badira urte batzuk, produzioa aurrera ateratzen nahi gala, eta ez dago kejarik, baina iritsi daiteke momentua, pelikula batek inongo jartzunik ez izatea, inorrek ez ikustea, inongo sarerik ez jasotzea, eta orduan, horren aurrean, norbaitek esango du, hau ez diogu dirurik emango, ezta? Orduan, inseguritate hori ere bada zerbait, ez dakit askotan baloratzen ez dena, ezta? Eta nik gauza bat askotan, honekin pixka lotuta, eta hau nire Moriartyekin eta askotan komentatu dugu, ezta? Pelikulak egiten hasi ginean eta beti ezagun batekin aurkitzen zinean eta zeitezu, eta kortoak, dokumental bat, ez da ikzer, eta ja hasi zinean pixkat profesionalki edo erdi profesionalki edo gauzak egiten, ezta? Eta profesionalki egiten hasi nintzen, pelikulak egiten hasi nintzenean, baita ere, oain ja gutxeago gertatzen zait, baina
norbaitekin aurkituta, bueno, zuk segitu. Osea, gustatzen zaizun bitartean, segitu eta iritsiko da momentua errealitatera bueltatzeko, ez da? Esan ez bezala, zure ez da lan bat, joko bada, ez da? Eta niri horreik izugarrizko amorroa ematen zidan, niri eta denez, esan ez, bueno, hau, lan bada, nik ordu pilatetan ditut lan proiektu bat aurrera ateratzeko, ez da? Eta jendeak hori ez du ikusten, eta hori beti izan da nire, ez dakit, igual komplejua edo da, baino beti min asko manditen zerbait. Zorionez, ja gutxiago gertatzen zait. Baitere ja ikusten hautelako, bizarrean txuria katela, eta zentute, bueno, hone ja adin badaka, eta jarraitzen du enten lanean, ez da? Baina bai, noizpenka oraindik ere gertatzen da, eta hori gertatzen da, ja grazia egiten diz, baina momentan dian, bai, mina ematen dian zerbait izan. Eta ez dakit miseria bat konsideratu daiteken, barne miseria bat, bai, nerea dalako, ez da, nire kompleju bat dalako. Bai, hori nahiko gaitz orokortua da, kultura orokorrean konsideratzen da, hori, hobi bat, denbora pasa bat, ez da baloratzen benetan, gure gizartean, ez da baloratzen egiten den lan eskerga eta egiten den kontribuzioa ere gizarteari, ez? Eta hori askotan ikusten da lan baldintzetan, edo ordainsarian, edo ordainsari ezan, ez? Batzutan esaten dizute lan bat egiteko eta dirua ez da aipatu ere egiten. Hori beste miseria bat da, ez? Euskal sortzaile orok nik uste dute esperimentatu duela hori. Lan bat eskaintzen dizute, edo eskatzen dizute, hobe esan da, eta jakintzat ematen da, ingo duzula, ohore bat delako zuretzat. Eta agian bada, baina uste dut ez dela jakintzat eman behar hori, ez? Eta beste edozein lanbideetan eskaintzen dituzun baldintzak eskaini beharko liratekela. Ez da beti gertatzen, baina oraindik ere badago aurre iritzi hori, honek egingo du, gainera erraz egingo du, porque total, ezer, idatzi behar dut testu bat, ze izango da, ez? 10 minututan egingo du, hori egon badago, argi eta garbi. Bai, misereki jarretzen dugu. Bai, asko, orain ja ireki dugu atea da, venga. Bueno, netzako beste, ez dakit miseria da, baina, bueno, ni baitere batzutan, eta azkenean jokoaren parte da, baina esposizio hori, ez da, azkenean zuk egiten dezun lan bat, jende guztiak epaituko duela komila artean, ez da, eta kritika egin dezakela, eta jakina pelikula egiten baldin badezu, onartu behar dezu hori horrela dela, eta ez dut aldatu nahi, ezin dut mundu aldatu, ez da. Baina eraberean batzutan gogorra egiten da, gauza batzuk irakurtzea edo entzutea. Batipat, pentsatzen dezunean oker daudela, ez da, zure ikuspuntutik. Eta orduan, batzutan nahiz eta pelikula gaizki jarri, ikusten dezu zentzua duela esaten dunak, baina derrepentean, normaletik botatzen baldin badu, ez dakit, behin egin dela gutxi irakurri genuen, handiaren atzean bazegoela rollo ideologiko bat, non erakutsi nahi zen Euskal kultura, Espainiako kultura, baino handiagoa zen, eta orduan erraldoiak irudikatzen zuen hori, ezta? Euskal kultura, Espainiako kulturaren baino handiagoa zela, eta gaina azten zijoan zerbait. Bai, horrek mina ematen dizu. Gero parre eragite dizu, ezta? Momentu bat pasatzen zaizu, bueno, hau idatzi dunak ez daka zerbait ondo burun, ezta? Nori izan zen? Nori izan zen? Hor, Film Affinitin idatzita dago. Apaitz batek gainea. Gero behiratzen egin eta apaitz bat zen. Baina, persona anonimo batek idatzi zuena... Bai, anonimo batek. Bai. Karo, gaur egun hori beste kontua da, ezta? Idazten dunan atzian nor dagon. Eta hori sare sozialak eta eman duten zerbait aldaketa bat suposatu dute, ezta? Badagoela jende netzako akreditatuta komila artean, eta horrei beti importantzia emango dut, eta horien iritzien aurrean pena gehiago sentitukoet, nolabait esateko, batipat gustatzen baldin bat zait orokorrean bereiek duten ikuspuntua. Badaude beste kritiko batzuk, nahiz eta adituak izan, eta beste rollo batean dauden, eta nik errespetatzen ditut, baina gutxiago interesatzen zaizkit, ze ikuste dute zinean nik ulertzen ez dudan modu batean, ezta? Hoiek, betiko zea kritika dira, baina gero, badaude hor, beste batzuk, badirudina, daudenak mina egitera doazenak, ezta, nolabait esateko. Eta alderantziz baita ere, netzako baita ere, gauza positibo asko jasotzen direnean baita ere, momentu bat iristen da, beti gustatzen zaigu gauza politak entzutea, baina, ez dakit, desorosatasun bat. Horregatik nik, gauza txarrak irakurtzen ditudanean, nire lanari buruzkoak,
nik nahiko, ikasten ari naiz, nahiko ondo hartzen uste dut. Ze gainera, hori, esaten duzuna, dana positiboa izango balitz, izango zen, non dago kamera auskutua hemen, ez? Bai. Litzateke bat ere normala izango. Orduan nik uste dut, norbaitek hartu badu denbora, gainera agian pelikula errazago ikusten da, edo denbora gutxiago inbertitzen duzu pelikula bat ikusten, baina novela bat irakurtzeko, pues igual inbertitu dituzu 20 ordu, ez? Eta pertsona horrek eskubide guztia dauka, esateko 20 ordu horiek lapurtu dizkiozula. Eta kejatzeko eskubide guztia dauka, eta alde horretatik, nau, hartzen dut, ulertzen dute jokoaren parte dela, eta plazara ateratzen zarenean, atera bazara plazara izan da horretarako ere. Orduan, bueno. Nik ere ulertzen dut, esan nahi dut, ondo iritzen zait, ez dakit nola esan, ez nago horren kontra. Baina, esan nahi nun, baitere gauzoiek jasotzea edo jasotzen jakin inbehar dela batzutan, ez da. Eta, adibidez, nik beti esaten dut, pelikula bat estrenatzen dezunean, ez dut iritzirik entzun nahi, honeako txarreako oso sensible zaudelako, ez da. Eta gero ja, bueno, denbora pasatzen da, eta ikustezu gutxi gora bera nola jundan pelikula edo, eta orduan ja gustatzen zait irakurtzea, eta beti irakurtzen dut lehenengo kritika negatiboak, ze beti topiko bada, baina egia da. Kritika negatibo horietan egon daiteke zuretzako interesgarria izan daiteken zerbait, ezta? Honek zerbait ikusi du pelikulan eta atzaio gustatu. Beste askotan zugado zaude, esatezu, honek lehen esan desuna, harrapatu naute, ezta? Ez naiz hontara iristen eta konturatu dira ez naizela hortara iritsi, ezta? Eta hori esatezu, horren aurrean zesango zu, pues bai, ondo, kritika hona da. Kritika txar bat hona da, ezta? Baina, bueno, ni gehiago esan nahi nun hori, ezta? Batzutan, zabela zea batean, eta bat, eta bestiak, eta galean, eta batek elitu, eta bai, gustatu zait, ez zai gustatu, ez dakiz oso luzea egin zait, oso motela egin zait, jopila gustatu zait, argazkia, ez dakiz eta hainbeste gauza daude, momentu batian pixka bat ere, sentitzen zala, gehiagi bezala edo. Ez hitz egin niri, pentsatzen Ez hitz egin gehiagi, baina gero ere eraberan gustatzen zait, jakitea. Osa da momentuko ze horik, baina gero jakin nahi dut jendeak ze pentsatzen duen, orduan raroa da. Ez dakitzuek uste hori edo zerbait sumatzen ote duzuen euskal sortzaileei edo asko kostatzen dela euskal ekoizpen bat kritikatzea. Gustatzen zait galdera ze ez nago batea doz, horrekin, ez nago batea doz. Eta gaina asko zea komentatzen den zerbait da, handiaren kasuan, pelikulak izan dituen kritikarik txarrenak Euskal Herrikoak izan dira. Gero egongo dela autozensura, batzuk segura eski egingo dutela hori, baina evidez, zinemaldian kiniela moduko bat atatzen zen, kritiko desberdinak ematen zuten puntuazioa, eta puntuazio txikiena Garako Viktor Eskirolek eman zion, eta Euskal Medio bada. Baina katalana da. Baina Euskal Medio baten idazten du. Bale, arrazoi, hortan arrazoi. Dena den, eurrengo gunean, Euskadi Erratian nik esun entzun, baina dirudienez, egurrezko eman ziguten pelikulai. Eman zuten pelikula aurkeztu eta eurrengo gunean. Egontzian Euste Begoña del Teso, Ramon Etxezareta, Arkaitz Basterrak ere Euskadi Erratian entzun oso ondo pelikula jarri. Osa badago kritika bat, nire ustez, hemen kritikatzen da. Eta nik uste gure pelikulak Euskal Medioek kritikatu izan dituztela. Eta horregatik, niri behintzat iruditzen zait ez dala horrela. Baitere gero gertatzen da, beste batzuk ondo jartzen dutenean, jende horrekin gelditzen dela. Eta askotan baitere proiektatzen ditugu gure bizioak kritika horietan, ezta? Hau da, niri pelikula ez zaitu gustatu, eta orduan norbaitek kritika ona jartzen baldin badu, esaten ya está. Hauek aidea, pelikula euskalduna alako ondo jarri dute, baina pelikulak ez du merezi. Pelikulak ez du merezi eta hauek ondo idea jartzen ez da. Eta batzutan ez gara konturatzen, beste horrek, beste iritzi bat izan dezakela. Ze azkenean, eta ni hontaz oso komentzetuta nago, kritika pila bat irakurrita gero, kritika batek hitzaiten du batipat kritikari batetaz. Osea, hori hola da. Eta bere ikuspuntutik kontatzen den zerbait da. Hori izan daiteke baliogarria gizartarentzat eta irakurleentzat edo entzuleentzat edo ikusleentzat. Baina kontuan eduki behar da kritikak ikuspuntu bat daukatela. Eta hori, ona da zerbait da, nik uste. Baina, baitere jakinin behar da kritika horiek irakurtzen, ezta? Eta zuk horiei balioa ematen. Bueno, nik uste dut egia dela hain batean euskal kultura badagoela
egoera protekzionista edo esan daitekena, eta igual ez hainbeste berak eman ditu eredu batzuk bere kasuan, eta arrazoi guztia izango du. Euskal literatura diagokionez, nik genuke esango ez dela kritika txarrik, ez dagoela kritika txarrik, baizik eta kritika txar hori egiten dela modu sotilago batean agian, konparatuta beste hizkuntza batzuekin. Ez duzula zuzenean iraintzen idazle hori, adibidez, eta hori gertatzen da beste kritika batzuetan, ez da? Zelako mierda induen, ez dakit zer, holako gauzak ez dira esaten. Baina lerro artean irakurtzen baldin badakizu, ikusten duzu noiz den kritika bat ona eta noiz txarra, naiz eta ez diren oso hitz lodiak edo hitz lodi horiek erabili, ez? Eta, bueno, nik nire liburuen inguruan bai egin direla kritika txarrak, inkluso umeentzako idatzi ditudan, ematen duela horiek libre daudela, ez? Ez, niri egin didaten kritikarik txarrena, baina, bueno, txarra geratu zela gustora kritikaria, izan zen umeentzako idatzetako liburu batena, Paularen 6. atzamarra, gainera da nire libururik arrakastatxuena, gehien saldu dena, eta ala ere, egin zion errepaso bat, oso teorikoa, oso densoa, eta nik enuen ezer ulertu, baina esan, ostras, bai hartu duela txarto, zaio bat ere gustatu, ordan kasuak egon badaude, eta niri bezala beste edo zeini egin izan dizkiote txarra. Gero, egia da, asko erabiltzen dela, sare sozialetan adibidez, kritika, baina izena esan gabe. Hori oso tipikoa da. Hori, igual salbuespena, Iban Zaldua da. Nik Iban Zaldua miresten dut horregatik. Beti ausartzen da, gauzak izenagatik esaten, eta autoreak bere izenagarekin identifikatzen, eta honek egin zuen hau hemen, bere liburu honetan, eta honek egin zuen hau bere liburu honetan, eta horrek zigurrenik ekarri dizkio bere txaitasunak, eta izango ditu hor bere ikamikak jendearekin, ze azkenean egia da oso mundu txikia dela, eta aterako garela horra pasillora, eta topo egingo dugula kritikatu gaituen horrekin, hori horrela da, eta horregatik autozentsura hori, ez? Baina, salbuespen moduan, Iban Zaldua aurkezten dut, berak oso ondo egiten du, eta gainera beti esan dut kritika egiten dut, fundamentatuta, eta oso iritzi sendoekin, eta honekin uste dut, ez? Esan nahi dut, honekin, hori fundamentatuta dagoela bere kritika, ez dela irain gratuitoa, ez? Orduan, bai, badago pixka bat, autozentsura pixka bat hori, badago kritika txarrak sotiltasunez egiteko joera, eta badago anonimatasun asko ere, bai, eta gauza botatzea, harria botatzea, eta eskutatzea, ez da, hori egon badago. Ohitura daukazue gero, adibidez kritika on edo kritika txar bat egin duen horrekin hitz egiteko eta lana baloratzeko eta hola? Ez, nik uste gainea kaltegarria izan daitekela etorkizunerako, ez da, azkenean, bai, batzutan gertatzen zaizu, ez da, batipat Donostiako zinemaldian, hor daude danak, eta ja batzuk ezagutzen dituzu, ez da, eta orduan, pelikula erdipurdi jarri badu, eta alderantziz baita ere, berdin izango, ondo jarri izan badu, pixkat sentitzen zea, ez dakit, beste... Gonbidatu behar diozulako bata irosi. Bai, zerbait erlazioa raro badago hor, ez da, eta badakizulako bere lanak asko balintzatzen duela zurea. Guk egiten ditugun pelikuletan kritika oso importantea da. Ezkenean horrek bultzatuko jendea zinera joatea edo ez, eta orduan hori bereek badakite botere hori dutela, ez da, eta orduan nik nahiago dut, eta beti ere gertatu izan zaitu hori, pixkat, alde batera edo. Gero, gertatzen dena da, zure hiri berdinean bizi balimadia, koinzitzen dezula sarao batean edo, eta orduan hitz dezu, eta hor erlazio badago, ez da? Baina normalean saiatzen ez gehiagitz egiten zure lanaz, ez da? Bestela... Egon dira kasuak idazle batek kritika txar bat jaso eta idazten du, igual egunkari berean, idazten du gutun bat zuzendariari bere burua defendatzen, ez? Hori da erridikuloa niretzako, elkarrizketa ez da kritikaria eta idazlearen artean. Elkarrizketa, debatea egon behar bada, izango da obra eta kritikariaren artean, ez? Obra hor badago, berak irakurri du. Eta eskubide osa dauka bere iritzia emateko. Ez ara sartuko, ama bat bezala, zure umea defendatzera, ez? Baina begira ze polita den benetan, ez? Hori niretzat, ez, egindakoa ja eginda dago. Eta berak ja esperimentatu du, berak ja nolabait harreman bat sortu du obra horrekin edo liburu horrekin. Hor dago kontua, zuk ja ez daukazu hor zer esaterik, zer esango duzu. Ezkenik benetan dago egin nahi nuen, baina ez duzu egin duzuna hor dago. Eta irakurri duena, berak egin duen interpretazioa, jazta, ezin duzu gehiago manipulatu hori, ja obra amaitu da. Igual nahiko zenuke jarraitu eta zuzendu, baina ezin da.
magia eginda dago, ez? Orduan, niretzat hori, erantzutearena kritikariari, Hor, noizbait egiten badu, mesedez tiro bat botan eri, edo ze izango da oso txarto nagoela ja. Hor, ezagunena izan zen, Espainian gertatu zena Almodóvar eta Boyerokin. Boyerok Almodóvarren ze pelikula bat kritikatu zuen, batzen zen izan zen, eta Almodóvarrek erantzuntzun anuntzio bat jarriz egunkarian. Eta orduan Boyerok erantzuntzun bueltan, eta, bueno, orduan ja, Almodóvarren pelikula bat estrenatzen da bakoitzan, ikustet jendeak El País eosten dula, ikusteko Boyerok ze jartzen duen, eta beti egurra emango dio. Bueno, trikimailu publizitario bat ere izan daiteke, Igual, hori baita ere, ja pentsatzen hasi behar dugu, behar bada trikimailu badala, ze kuriosoa da hor, gertatu den erlazioa, kaso honetan gaina, Espainiako zinegilerik ezagunena eta Espainiako kritikaririk ezagunenen artean, ez da? Eta, bueno, daude bi figura oso potente komina artean, borrokan, eta orduan jenderi morba gustatzen zaio, ez da? Eta morboak saltzen du, eta bai, jokoan sartu dira. Bai. Berez ja, galderaren tartean sartzen gara, luzatu behar nizuen azken galdera bat, zera, pixkat etorkizunera begira jontak atixa, hola, labur-labur, nola hemen gauden Euskal Kulturgintzaren urteko, ez dakit, datarik garrantzitsuenetan, pixkat, labur, errateko beraia egitza eman antzinetik, Euskal Zinemagintzan, Izugarrizko urtea dator. Earki. Horrela, bai, benetan diot, egiten, Eta guk ez dago pelikularik, orduan libre esan dezaket. Eta zergatik? Bai, badator, errementari estrenatuko da, Sitgesen eta Donostiako beldurrezko astean bota den pelikula, eta udaberri honetan estrenatuko da. Telmosnal egiten ari den dantza film berezi, eta nik uste zoragarri hori ere estrenatu ari izango dela. Estrenatuko da. Baita ere estrenatuko da Koldo Almandozen lehenengo film luzea, Oreina, eta diotenez, filmaketa egina dago, eta oso itxura ona du, eta badirudi oso ondo dela. Eta dena ondo badoa baita ere, Agur Etxebeste estrenatuko da. Dala, Aupa Etxebesteren bigarren zatia, ez da? 15 urte edo, ez da gizema urte berandago. 2005, 2006, 13 urte berandago. Orduan, ez dut uste kejatzeko moduan gaudela, 4 film datoz eta 4 ere oso itxura onarekin. Orduan, ni pozik nago. Zuek bazabiltzate zerbaitetan? Film laburrak eta dokumentalak ere aipatzekoak, ze horiek ere zinadia, eta nik uste torre ere badaudela oso pieza politak. Gu gaude eta dena ondo badoa, udaberrian filmatzen hasiko gara, eta da, kasu honetan gazteleraz, Andaluziako produktora batekin egingo dugun pelikula da, koproduzitukon pelikula bada, eta da, Espainiako Gerra Zibilian eta posgerran edo, Gerra Zibilaren ondorengo urte horietan, gertatzen den historia bat, Andaluzian, da pertsona bat bere errepublikaren alde egintzuna edo, 30 urtetan bere etxean eskutatuta egontzena, bere etxetik atera gabe. Eta orduan kontatuko dugu horietako baten historia, topoak, bezala ezaguna diren pertsona horietako baten historia. Aspaldi genuen proiektu bat da, Josemari Goenak izan zuen ideia, dokumental bat egin zuten Andaluz hauek irusoingoekin batera orain dela urte batzuk, dokumentale hori ikusitarakoan Josemarik esan zuen, honekin fikzio bat egin daiteke eta badirudi egingo dela. Eta film labur bat, Iban Zalduaren ipuin batean oinarritua. Mateoren ama izeneko film labur bat, ipuia berez ama zan, baina, bueno, Mateoren ama eta nik uste ditxura polita dola. Gauza honitz, eta literaturan, lehenengo, olako osnarketa bat, etorkizun hurbil eta praktiko batera begira. Ez dakit ez nien naiz adibinoa, baina, bueno, zinean ez bezala, Euskal Zinea nik uste dut, kanpotik ikusita behintzat ematen du dagoela orain momentu gorantzko batean, ez? Gorantz doala, momentu efervescente bat, gauza interesgarri asko ateratzeran dira, eta horrek erakarriko du ere azkenean jende gehiago eta talentu gehiago ere bai, nik uste dut. Ordan, proiektzio bat ikusten da argiago zinean, ez? Gorantz doala. Euskal literatura gehiago dago igual meseta batean edo, ja momentu estableago batean, ja hamarkada asko direlako produkzio establea eta idazle asko eta produkzio nahiko txukuna. Eta, bueno, ni alde horretatik beti esaten dut, urtero dagoela Euskal Literaturan gauza interesgarria, urtero dago zerbait interesgarria. Beti egongo dira 2-3 titulo, esateko modukoak, hau bai edo bai irakurri behar duzu. Eta hori asko da, eta nik uste horrekin
konformatuta ere ondo gaudela, ez? Eta bueno, idazleok azkenean jarretu behar dugu gurea egiten, ahalik eta hoberen, beti hoberantze egin nahian. Bestelako kontuak ja ez daude gure esku, ezta? Nola sustatu irakurletza edo irakurtzaletasuna gazten artean, beti galdetzen dena, begira, nik hori ez dakit. Osea, niri hori ez galdetu, ze hori da misterio bat. Nik nire egingo dut eta norbaitek gazte batek irakurri nahi badu, ba oso ondo, ez? Baina, bueno, sormenaren aldetik, nik uste dut norberak jarraitu behar duela beste edo zerri begiratu baino, bereari begiratuta eta beti kalitate horri begira, ez? Orduan, ez dakit oso ondo zer datorren, ez? Adibidez, nik baditut gazteentzako liburu batzuk, Amaia Lapitzenak, bueno, bi bakarrik gehiago izango ziren, baina momentuz ez dira gehiago, eta da 12-13 urteko gaztetxoei begira, eginda pixka bat nik 13-12 urte nituenean zer gustatzen zitzaidan, hori errepikatu nahi izan nuen, ez? Eta detektibe bat, munduan bidaiatzen duen, eta bueno, niretzako txikitan elementu oso atraktiboak zirenak, eta gaur egun ere bai, Eta, bueno, hori mugitu da nahikotxo institutoetan eta eskoletan eta bar, eta egun batean bururatu zitzaidan Twitterren sartzea ikusteko aber gazteek zer zioten Amaia Lapitzi buruz. Eta topatu nuena izan zen komentario guztiak 189 ziren gazteleraz, eta gehienak ziren, ¿qué mierda mañana examen de Amaia Lapitz? Y no me lo he leído. ¿Alguien me lo cuenta? ¿Qué puta mierda? O sea, puta mierda eta mierda, pilo bat, eta baita ere azterketaren kontzeptua, examen de Amaia Lapitz. Nik geratu nintzela flipatuta, ez? Eta hor geratu nintzen pixka bat, alde batetik, claro, mierda bat delako zuk idatzi duzuna, hori ez da gustokoa, baina beste alde batetik, azterketa bat, Amaia Lapitz nik ez nuen idatzi azterketa bat izateko DBH-ko 3. mailan hurrengo egunean, eta jendea amargatuta edukitzeko hor, ez? Eta esan nuen, Joseo zer gaizki, hemen zeo zer gaizki dabil. Eta guain, eran duzu, idazten ari zarela, ez da? Zerbait, novela... Bai, novela bat amaitzen, suposatzen da. Eta zerbait erraten da, edo ez? Bueno, berez, lehenago bukatu behar izan, zen nik beka bat jaso nuen hau idazteko, urtebeteko epea nuen amaitzeko, amaitu zen epea eta ez dut amaitu. Baina, esan dudan bezala, ez dago hainbesteko presiorik gure merkatu txiki honetan, eta horri esker lortu du luzapen bat, eta luzapena daukatu udaberri arte, eta udaberrian aterako da. Izango da novela bat, puntu beltz bat izango du, hilketa bat dagoelako atzean, ama batek bere seme-alabak hil ditu. Eta orduan, bueno, da pixka bat jakitea zergatik gertatu den hori, krimen imagina ezin hori, nondik nora etorri den hori, ez da? Hori da pixka bat. Erki. Ongi ditzen bat zizue, berai emango diogu hitza? Terapiaren konsulta 30 euro, Azte merkea. Bakoitzak? Bakoitzak. Merke-merkea da hori, Ez dakit, aprobetxatu, zuek ere galderaren bat egiteko. Seguro baditu zuela. Ez, dena oso ondo argitu dugu. Kritika bat ere egitean duzu, Ez, gaur ez. Ez dugula lorik egin, Hori da, beri ez da zuerpatu. Ez dugu esan, baina... Euskaldunak elebidunak eta askotan 3. hizkuntza bat ere kontrolatzen dugu. Orduan, idea sortzen danean, zuen buruan, historia batena, personaia batena, hizkuntzakin dator edo konstienteke hartzen den erabaki bada. Ostras. Zu badakizu hori erantzuten? Nik uste tor, gertatzen dena da, lehenengo, gure kasuan egidez, produkzioak baldintzatzen du eta nolabait inertziaz egin izan ditugu gauzak, ez da? Lehenengoan oso argi genuen, zan dute moduan, 80 egunean nahi genula elebidun egin, eta orduan historiaren parte zan, eta gaina hizkuntza importantea zan pelikularen traman, ez da? Eta gero, loreak egin genunean, 80 egunean, ondo atera zan, asko mugitu zan nazio artean, eta bar, orduan inertziaz erabaki genuen euskeraz egitea, eta horrela atera zan. Orduan, ez dakit, zuk adibidez badakizu, nahi beti oso harrigarria egiten zait hau, jendeak esaten duenean. Nik gazteleraz pentsatzen dut, edo
Ni inglesez hobeto hitz egiten hasi nintzen, inglesez pentsatzen hasi nintzenean. Eta nik nire buruari galdetzi dutenean nola pentsatzeten, ez zure bakarrizketa horiek, baizik eta pentsamendu abstrakto horiek, nik ez dakit ez hizkuntzatan pentsatzen deten. Eta nik uste horrekin oso lotuta da, hola. Eta gero, beste gauza bat, zoazte zer ditzeten. Jon, beru egiten duen, igual gero baso bat urreango ez. Hor ja hizkuntza badago. Eta hor, euskaraz egin dezaket. Baina, nik uste, gidoi bat egiterako orduan, etzaloa jartzen, hori baino aurrerago dagoen zerbait da, zerbait abstraktuagoa da. Orduan, bai, nik uste, era naturalean atatzen den zerbait da, baina gehiagi pentsatu gabe. Idazterako orduan, nik enuk esango ideia euskaraz datorrenik, ze hori, askotan ez da aurre linguistikoa den zerbait, eta beste alde batetik, nola gazteleraz ere bizi naizen inguruan, askotan ideia dator gazteleraz, igual da lagun batek gazteleraz kontatu di gauza bat, eta hortik tiraka dator gero ideia, edo irakurtzen naiz liburu bat gazteleraz dagoena, eta hortik tiraka dator gero ideia. Orduan, badago momentu bat noski euskarara pasatzen dela, baina ez dakit zein momentua den. Eta zergatik den hori, zergatik den euskaraz, niretzat da, ja eskua eginda dudalako hizkuntza horretara, hori bai niretzat ja oso importantea da. Niretzat fikzioa idaztea da, euskaraz idaztea. Ohitura kontu bat da, ja 20 urte dira horrela ari naizela, eta ezingo nuke beste hizkuntza batean, igual halko nuke, baina, eta probatu izan dudanean, gazteleraz idaztea, arraro geratu da. Ja nintzen ni, ja etzen nire idazketa, ez? Baina izan zitekeen, ohitura kontu hutsa da niretzako. Horrela hasi nintzen, horrela hor topatu bidea eta ohituraren indarrez horrela da. Baina ideia ja euskaraz datorrela nik genuke esango. Ez dakit ulertu den, baina. Gidoi... A ber, bai. Ez dakit, nik uste zinema eta idazleen mundua pixkalotzen dituna igual gidoilariaren paperak, nik ez ezagutzen, baina ez dakit, gidoilari zukite dituzunan pelikuletan, gidoilari bat o gidoilari talde bat egon behar da, idatzi behar duena eta idatzi hori dagona, ez dakit, zuk ere horpiziko ezula idazlearen paper hori, eta gero ez dakit, bazuk adiez gidoilari papera edo lan hori interesatgarri irutzen zaizun, edo ezberdina da novela bat idaztea edo gidoi bat idaztea, Bueno, nik uste dut badutela komunean gauza asko, igual gero zuk esango duzu zuk esperientzia gehiago, akasu. Nik bai ikusten nuela hori, de hecho nik idazlea izan nahi nuen, baina ez zegoen karrerarikola idazlea izateko, orduan ikasi nuen ikusentzunezko komunikazioa eta buruan neukan gidoilaria izatea, hori bide bat izan zitekela. Eta, pixka bat aritu nintzen horretan, baina gero ikusi nuen asko zailago zela gidoilaria izatea, eta batez ere asko zailago zela gidoi hori pelikula eginda ikustea, idazlea, liburuen idazlea izatea, baino. Eta horregatik alboratu nuen azkenean gidoi gintza eta zentratu nintzen idaztean gehiago. Baina, gidoi gintzan, adibidez, nire ikasleekin gradua mailerako lanak, nik eskaintzen dudan lana da gidoiak, luzemetraien, film luzen gidoiak idaztearena. Eta etortzen zaizkit ikasleak, eta nik uste dute lagundu aldi edala, batez ere ez gidoilari moduan daukadan esperientziagatik, ze oso txikia da, baizik eta idazle moduan daukadan esperientziagatik, ez? Eta laguntzen diet, historio koherente bat egiten lehenengo aktutik amaiera laino. Eta nire aportazioa datorrela idazle moduan dudan esperientziagatik gehiago. Nik bai ikusten dudala lotura hori argi eta garbi. Bueno, ez dakat esperientziarik idazle moduan, gidoilari bezala bai, jakina, baina idazle, literaturako idazle bezala, eta orduan zaila egiten zait, ez da. Bai, iruditzen zait, irakurtzen detenagatik oso gauza desberdina direla, ez da. Azkenean gidoiak beti daka helburu bat, eta helburua da pelikula bat egitea, ez da. Eta orduan beti zaude pentsatzen, bai gertatzen den historia, baina baita ere hori bisualki nola irudikatzen den, ezta? Hori behar bada gidoilari da norbaitek, ez dakize punturaino egingo duen horrela, ezta? Baina gu gidoilari eta zuzendari geren enean, azkenan gero material hori pantailaratzen degulako edo, askotan baita ere zaude pentsatzen irudietan, ezta? Eta orduan,
gidoiak daukan gauza honetako bat da, ez tezula gehiegi landu behar testua. Ez tezu inungo filigranarik egin behar, eta idazten duzu bakarrik gauzak gertatzen dira moduan, eta saldi motzak inditzakezu, eta orduan oso simplea da, ezta? Eta irakurtzeko batzutan zaila egin daiteke, azkenean horrek ez daka inungo... Eta orduan literaturak beste zerbait eskatzen du. Naiz eta zinematografikoa den literatura izan, horrek ere eskatzen du hizkuntzarekin jokatzea eta hizkuntzarekin gaitasun batzuk izatea, gidoilariek nahita ez izan behar ez ditugunak. Simple izatearekin batzutan nahikoa da, ezta? Irudikatzea hori eta punto. Eta liburu idazle bati beste zerbait eskatzen diogu, ezta? Zuk ere irudiekin jolasten duzu batzutan, visualizatzen duzu? Bueno, Jonek esan du, eta hala da, noski, nik uste dut denok dugula ja gaur egungo gizartean, 21. mendean, gure eragina, ikusentzunezkoen eragina oso handia dela, ez? Eta biztan da, zelako diferentzia dauden 19. mendeko nobelak eta gaur egungo nobelen artean, ez? 19. mendeko nobeletan, igual 20 orrialdetan deskripzio bat zen, ez? Zerbait deskribitu behar zen, ze jendeak ez zeukan artxibo visual handi bat, orduan eman behar zenion dena. Gaur egun, zuk esaten duzu, sartzen naiz liburutegi batean ez dakin nola, edo espaziontzi bat ez dakin nola, eta ja badakizu, hainbeste espaziontzi ikusi ditugu zineman, ja ez duzula behar deskripzio handi bat, ez? Orduan, bai idazle moduan, noski, baduzula artxibo hori, eta tiraka egiten duzu, eta ez duzu gehiegi deskribatu behar, eta irakurleek ere badute kultura visual hori, zuk baliatzen duzuna, ez? Orduan, bai. Azken galdera iteko aukera badago? Bai, bazegoen hor bat. Bai. Hola, beste bat. Ni galdetu nahi nun pixka bat nola ikusten duzuen gazteen harremana zinearekin eta literaturakin. Ni zine aretotan ikusten dut askotan, media 50, 50etik gora, irakasle naiz baita, ikusten dut, zuk esatu zuen bezala, askotan zigorra ematen dula, ez, liburua irakurtzea. Orduan, pixkat nahik eskatzen hau, ez, horrek mendik urte batzutara ze suposatuko duen zinean edo liburu munduan, ez? Nire ustez arazoa daukagu, zineak batipat, eta zuk esaten dezun hori egia da. Guk adibidez, guk egiten dugun zinea normalan ez da gazteentzat, jende helduarentzat edo da, target atletik, ez da, iruditzen zaigu. Gero, juten dira batzutan gazteak, eta baita ere umeak ere dira handia ikustera, eta batek esan dit gustatu zaiela. Bueno, sinesteko dute, baina, bueno. Baina, orduan, egia esan, nolabait gu gai egiten target horrentzako pelikulak, baina ez era konstientean, bezik eta horrela atatzen zaizkigulako, ez da? Baina gero, zine aretoretara juten bazea eta batipat astean zehar, denak dira adin batekoak eta batipat emakumeak. Eta gaina hori dago, azterketak indira horren arira, ezta? Adibidez, zinemaldietan ere, asko aipatzen dira zinemaldiak, eta bai Donostiako zinemaldian eta munduko dozein zinemaldietan baita ere jende gazte gutxi ikusten da. Badaude eszepzioak, badaude festival batean, ez dakizu zergatik, jende gaztea biltzen dela edo. Eta baita ere ikusten duzu herrien arteko diferentziak. Adibidez, Frantziar estatuan, gazteak gehiago ikusten ditut zine jaialdietan. Eta hori nik uste erlazio handia dakala baita ere kulturaren transmisio eta irakaskuntzarekin. Ez dakizen punturaino ematen diogun garrantzia horri. Eta nik uste hori ere lotuta dagoela, ez da. Gero, jakina, zinea garai batean zan entretenimendu futbola eta zinea, ez da? Eta ez zeon nila zer gehiago. Gaur egun ja gauza asko daude eta orduan zineak horiekin konpetitu behar du. Eta konpetitu esaten, azkenean tartea dakazu baterako eta ez besterako, ez da? Eta orduan, guk ere jakin behar dugu, garaiak aldatzen diala eta ezinezkoa dela mundu guztia zine areto batean sartzea, ez da? Baina bai, beharko genukela, saiakera bat, eta oso serio, eta nik uste hortan nahi gehala pixka bat, jende gaztea zinea eta ikusentzunezkoekin lotzeko, ez da? Eta, bueno, gauzatzuk egiten ari dira, gustatu edo ez, adibidez, goazen fenomeno bat izaten ari da umeen artean, eta nik uste, ona dala bentsat, zerbait izatea, ez da, helduleku bat izatea, eta gero normala da 8 urtekin goazen gustatzea. Ez da normala 8 urtekin Tarkovski gustatzea, egon daiteke ume bat, ez da?
baina segurazki guazen ikusi duen ume horrek urte askotan eta gero beste gauza bat eta beste gauza bat, iritsiko da 24 urtera, hau da nahi ikusi, nila ez den nahi ikusi, beste zerbait eskatzen dut, ezta? Eta orduan, bueno, bai prozesu bada eta sensazio dakat, batzutan ere ikusle asko oso ume ikuste ditutela komila artean. Eta hori ere kritika txikia da. Bai, bueno, nik uste dut zine tradizionala pantai handikoa aretoan badela berantztoan eredu bat geratzen ari dena, hori target oso txiki eta espezializatu batentzat, baina ikusentzunezkoak baditu... Ez da lain txikia, ez? Ez da txikia, baina konparatuta... Komparatiboki zanarekin. Orain dela 40 urtearekin, baina baita ere ezin egiten den gaur egun. Ez dakit, garai batean askoz gehiago egiten zen, eta askoz, bueno, ez dakit. Baina ikusentzunezkoak indar asko dauka gazten artean, eta beste modu batzutan, ez? Seriek tiroi asko daukate. Nik nire ikasleekin saiatzen naiz pelikulen referentziak ematen, ez dute batera ikusi. Ez dute pelikula, loreak beti jartzen diet, por cierto. Eta batzuei gustatzen zaie. Eta flipat, bai, batzuei. Baina ez da pelikula bat masentzat, ez? Ez duzu inoiz pentsatu masentzat denek. Eta la ere, 18 urteko bineskek esatea, ostras, nire iruditzen zait lalitxe dela, Eta, bueno, baina hori, gero, serien referentziak ematen dizkie dela, eta horiek bai, ikusten dituzte. Ez denek, baina gehiagok ikusten dute seriak, eta gero ja YouTuberen munduan sartzen bazara, bueno, hori da zaku ilun bat nik asko sartu nahi ez dudana, da mundu bat ez dudana ulertzen. Ja, ikusten dira sartzen ari naizela. Baina, bueno, esan eduz ikusentzunezkoei bai ikusten dira beste potentzial bat gazten artean literaturari, baino. Literatura beti izan da gauza minoritario bat, eta jarraitzen du izaten, eta saiatzen gara, denek irakurri behar dutela, eta denek irakurri behar dutela, eta ez dakit, ez dugu topatu bidea hori egiteko, eta ez dakit posible den ere. Azkenean oso gauza intimoa da, nik uste dut, eta noski, zu jar dezakezu inguru giro egokiena, hori da egin dezakegun gauza bakarra. Azkenean literaturlan batekiko harremana, hori, harreman intimo bada, eta ez dena garatuko norbaitek esaten dizulako, ez? Ordan, bueno, inguru giro hori mimatu pixka bat, gidatu, irakasleek gauza asko egin ditzakete, nik uste dut, nire asko ibili naiz eskoletan, eta irakurri dutela niri burua, eta joan naiz gero beraiekin hitz egitera, eta aldea izugarria dago, ikusten zunean irakasle bat paso egin duela, eman dira liburua, egin dira igual azterketa bat, eta hitzaldiaren egunean, edo solasaldiaren egunean dago izkina batean nazka aurpegiarekin, ze hori ere ikusten da, ez asko, baina ikusten da, eta umeek ere nazka aurpegi bera daukate, eta gero joaten zara beste eskola batera, irakaslea dagoela supermotibatuta, entusiasmoa kutsatzen die, egin dizute marrazki bat ez dakin nola, eta kutsatzen zaie. Osea, irakasleen eragina handia izan daiteke, baina ez totala. Ordan, ez dugu inoiz pentsatuko guztiak zaletu ditzakegula, bakarrik irakasle onak izan da. Oso importantea da inguru giro hori zaintzea, entusiasmo hori saiatzea komunikatzen eta kutsatzen, eta hori da egin behar dena, eta hortik aurrera jakitea, bueno, hori norberaren bidea dela, ez? Ikasle bakoitzak egin behar duena, gazte bakoitzak egin behar duena. Baina gazteen inguruko kezka hori ez alda pixkat permanentea. Erran nahi dut, generazio guztitan ez generazio zarragoek edo helduagoek izan dute gazteekiko horrelako mesfidantza edo preokupazio bat, eta gero ez dakitela 20 urte ere behar bada egoerantzeko... Bueno, ni nola orain, ja nola naizen gaztea eta heldua kontsideratzen naizen, nire ikuspuntutik ikuste ditut gauzak, ezta? Eta, bai, izan liteke hori, baina era berean, nik sensazioa dakat, bueno, oraingo sobreofertari edo oferta horrek ere baitere, azkenean bideratzen ditula baitere jendeak era batean edo beste batean, ezta? Eta orduan, ez dakit nola zan, baitere nahi dugu dana azkarra imediatoa eta impactantea izatea eta beste gauza bat, ezta? Eta beste gauza bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, eta hori oso ondo dago, baina behar bada igual, behar bada ikuspegi romantikoa dakat, eta idealizatuta, baina hori gertatzen zen gure garaitan baitere, baina baitere beste zerbait ere, bai, ezta? Beste zati komen hartan sakonago bat. Baina egia esan, ez dakit zer esaten nahi ezen, ze gazteak ere ez ditut ezagutzen. Nik hainez topikoetatik hitz egiten eta sensazioa izan dezaket ezagutzen dituten
bost gazteak ikusita, ez da, nire hilobak eta beraien lagun batzuk, baina ez ditut benetan ezagutzen. Orduan, ikustetena da, gauza batzuen aurrean ez dutela erantzuten, baina hori besterik ez zergatikan dan hori, zaila da. Zuk harreman gehiago duzu, ez, unibertsitatean, ikasleekin. Bai, bueno, eta, egin batean normala da kezkatzea etorkizunagatik, azkenean gazteengatik kezkatzea da, etorkizunagatik kezkatzea, ez? Sentitzen dugu gauzak aldatzen ari direla, guk gure mundua ezagutzen dugu, eta etorkizunean pentsatzerakoan ja ilumtasunean gaude, ez? Eta horrek normala den moduan urduritasuna sortzen du, ez dakigu nora goazen. Eta ez zaigu gustatzen, nuk nahi dugu jakin zer den eta zorua sentitu nahi dugu gure oinen azpian, ez? Esan edut, zergatik eskatzen garen gazteengatik, badago ezin egon existentzial hori ere atzean, normala da kezkatzea, baina azkenean haiek izango dute hitza eta haiek egongo dira hemendik 30 urtera goia zaharretxean gaudenean, ez? Orduan, haiei utzi behar diegu, konfiantza eman behar diogu. Bai. Eta gaina, esan etena leheno gaztei buruz, imediate, zeago behazkar horietari, baita ere, helduen eta nire gertatzen zaigun zerbait da. Gure sartu gara gizarte hortan, nola bizateko. Osea, gizarte aldatu inda. Ez da bakarrik gazteak. Behar bada gazteetan nabariagoa da, baina gure ere bai, boen bat iristen zaigu, eta berala erantzuten dugu, eta ez dakiz zer, eta gero motz, ez dakiz zer, eta norbaitek testu luze bat bialtzen baldin badu, ez da tirakoreko, ez da? Hori egiten dugu. Eta, bueno, behar bada leheno geno gehiago ditura, behar erakoreko, eta ez dakiz zer. Bueno, gauza horiek aldatzen nahi da, ez bakarrik gaztea, baizik eta aldatu da, barkatu. Bai. Gurekin bai. Ni badauket galdera bat, baina uste dut, 2 minututan edo bukatu behar dagoela. Katisa, zuk idatzi egiten duzu eta Jonek zinema egiten du. Bulkada hori noiz sentitu zen duten, zerk eragin da. Noiz ikusi zen duten zerbait, hau da nik egin nahi dudana. Edo hau da, ez dakit nola esan, eredu, referentzia bat, momentu bat egon zan bizitzan non, espektadore zinema gustatzetik ogibidea hemendik eraman nahi dut. Edo ogibidea eraman gabe ere. Zerk eragiten du bulkada hori, non dago? Jende asko galdetzen dit hori, eta nire erantzuna beti da nahiko, ze niretzat ez zen egon momentu bat, eta ez zen egon irakurraldi bat, edo idazle bat, baizik eta izan zen prozesu bat niretzako. Hasi nintzen irakurtzen, asko gustatu zitzaidan, jarraitu nuen asko irakurtzen, txikitan asko irakurtzen nuen, eta besterik gabe, irakurtzen nuen bezala, idatzi egingo ditut nire ipuintxoak, ez? Eta prozesu bat izan zen oso naturala eta bat ere kontzientea izan ez zena. Ze ipuinak idazten dituen bezala, egiten dituen marrazki oso txarrak. Edo bestelako gauzak egiten dituen, edo pianoa jotzen nuen, ez? Berdan, bueno, oso gauza hori naturala, inkontzientea, baina badago momentu bat, zeinetan esaten duzun, bueno, orain serio hartuko dut. Hori bai dela, ja, autokontziente bat. Eta hori ja gertatu zen heldu aroan. Nik ja 22 urte nituenean edo, ja, karrera amaituta eta zer egin ere bizitzarekin, esan nuen, bueno, gauzetako bat, ziur daukat, izango dela, idatziko dudala eta serio. Hor bai da, egon zela momentu bat, kontzienteki aukera hori egin nuela, baina atzetik ja, bazetorren prozesu hori, esan dudan moduan, naturala izan zena. Ez dago, igual asmatu beharko nuke historio bat, nengoela, ez dakit non, ez dakit ze liburu irakurtzen eta batean argia, baina ez zen olakorik egon. Hurrengoan kontatuko dizut, asmatzen dudanen. Nire kasuan bai, eta gaine hau ontan askotan pentsatu dut, nik esaten den, ni batzutan zinegila naizela bi arrazoigatik, eta bat da, txikitan nire gurasoek kamera bat zutelako, oporretan juterakoan, grabatzeko kamera bitako bat, eta astetik aspertzen nizelako, ez da? Eta orduan, aspertzen nizanean kamera hartzen nuen eta gauza grabatzen ditun. Hori egiten nuen zerbait izan, eta hor, egia zen zentzu askori gabe, baina gustatzen zitzaidan kamerakin ibiltzea. Historia kontatzea baino gehiago, igual kamerakin ibiltzea, ezta? Baina egia da, garai hartan gehiago nahi nula izan lehenengo txirrindularia eta kontatu nintzanean txarra nintzala, saskibaloi jokalaria. Eta, bueno, gehiago kontatu nintzen hortareko ere nula balio, eta gero momentu batean zen bat zinegile, ezta? Eta zinegile izan nahi hortan, netzako oso garrantzitsua izan da lehenengo ikusle izatea, ezta? Eta konturatzea, adibidez Donostiko zinemaldian, epaimaikide gaztean izanean, jendean erekin joten zianak, pelikulak, normalean txikarra taiten zuten pelikulak ez ikusteko, eta niri gustatzen zitzaizkian pelikula horiek ikustea, ezta? Eta horren konturatzen nintzen, zinea gustatzen zitzaidala, ezta? Eta nik uste hori klabea izan dela, gero ni zinegile bihurtzeko. Eta baita ere, eta bai dela, zuk esan duzun bizioitako bat, edo, batzutan komentatu izan dut, eta pentsatu izan dut,
behin Donostiko ospitalean negon, eta bertan aizian Lardilla Roja filma egiten. Hor da, sekuentzia bat atatzen diala ospitaletik, Nantxon Nogo eta Ema Suarez, eta gelitu nintzen, autobusan zain egon, autobus geltokian, eta hori, autobusa pasatzen zian, eta ni jarretu nuen hor begiratzen ikusten, eta zen, gustatzen zait. Gero junitzen pelikula ikustera, eta pila gustatu zaitan, eta zen, igual hemen badago zerbait, ezta. Gero ja astu itentzea, beste ikasketak beste bideo batetik emateituzu, eta gero suertea duzu, zine eskola batean sartzen zehala, ezagutza dituzula zure nahi desio berdina dituzten pertsonak, eta aztentzea gauzak egiten, ezta. Baina nik uste badala zerbait, netzako zine egiteko eta idazteko edo, importanteaena da batetik nahia, egin nahi bat dagoela. Baina ez, nik pelikulak egin nahi ditut, baizik eta behar moduko bat, ezta, gauzak egiteko. Eta nik uste hori importantea da, eta hori, derrepenten zure barruan sortzen dan zerbait da. Ez dakit, zaila da esplikatzen, eta hori bai ez nukela jakingo noiz etorri izan. Baina nik uste gauza guzti horien bature, sortzen dela. Baina ondo dago aipatzea asperdurarena, zeren ez dugu aipatu sormen prozesuari buruz ari ginela, bi gauza importante da asperdura, eta beste bat da denbora galtzea, alferrik galtzea, sormen prozesuan. Aspertuta zaudelako azten da burua bueltaka, baina gero prozesu horretan denbora pilo bat galtzen da tontamentean. Gero ez da tontamentean, ze ikusten duzu, igual egon zara 7 ordu ezer idatzi gabe, eta jeitsi zara paseo bat ematera, eta hogi arostera eta zaki zer, eta gero telebistan, YouTubeen hasi zara bideo bat ikusten, eta azken orduan, ja amaitzen zaidala, umeak datozela eskolatik. Ordu erdi daukat, ordu erdi horretan zara superproduktiboa, eta ikusten duzu aurreko guzti hori izan dela zerbaitetarako. Orduan, esperdura eta denbora alferri galtzea, gazteekin igual konektatzeko bideia salgarri, Bai, berri dugu. Bueno, listo, Katixa Agirre eta Jon Garaño, eskerrik asko eta plaza honetara horbiltzeagatik, eta zuei ere eskerrik asko, etxean aspertzen mazate, lasai egon, behar bada idea hon bat etorriko zaizuela, eta denbora galtzen mazue, eta hori zen, mila esker zuen ausarketa eta gogoetengatik.